Yufi podcasta. Iban Garzia eta Maite Azpiazu. Yufi! Maitasunitzak, gomita xamurrak, erezekin. ¡Bueno, cuadrilla! Gaur, betxu. Azkeneko programidea eta hau, celebra enberdeu. Bai, betxo, Vamos. venga, celebratzea torri galako. Euskal Herri ez jurino celebration. Tuztue. Bueno, bai, celebratzea torri gara, baina pixken baite delutore gaude, ze azken binean. Azkeneko da dako, baina bueno, izu. Azkeneko da, baina urrungura zikoa beste zehose, baina hau da, azkeneko asunto urte ontakuen, 2023. 24 gaude honuzke hotea ya. Baina, Demosazia. Ya está. Divertida. Bueno, asuntu da, igual diu 2024, 2027. zeute din. O, 2025. Hori da. Hemen importantiena da, gaur ama ziklo baten bukaerie da. Bueno, baina igual da, ziklo eta kaberita zierien, venga, gu palante. Beti aurrea jute gehagu. Beti guztua, Beti, Bai. baina esan nahi etartik. Gai diferentikin, de beti motibo diferentikin. Bai, utzitzeken ama. Bai. Ziklo baten bukaerie da, baino hori da generazioak bezala. Ahí está, eixe. Generazio bat bukatzea. Eta beste eta bat astea. beste Hori bat da, eske hori Gaur- ziozu da. Gaur bukatzea Yufi podcastan, esango nuke momentotan Euskal Herriko podcastiko honenan, lehenengo denboraldixe. Hori da, lehenengo, Ojo, urrungo izango bigarrena eta urrungo hirugarrena eta olaixe. Bai, hemendik Poliki. bezu bat, EITB podcasteko gure lankide, bueno, preziatu eta Maitagarrixei, bai. maitagarri da Hori da, nahi, hori da. asko maikegik eulako, Bai. baita zueke entzule guztixei, ba horregotatik, 12 kapitulotan. Eske hoxe gabe, litzek izango gure zitoi. Bestaletik honen bertu jendiek guoteko amen. Olaixe da. Guapa nola. Eske, karo, zuek ikusten dute, Ai, baina lotzeke dauke. efectivamente, zuek ikusten dute, maiti gora da ona, mai azpixen da ona, ez dute ikusten, Hora gure intimidadi da, izu. ez dugu erakutziko, Izu, inoiz hori ez da. dugu erakutziko. Bueno, gaur, itzen berdeulako generazio aldaketan inguruen. Ama, azteko, zuze generaziotaku esango zenuke zehala. Janik ez da, di 64, con la época de Franco, no igual. Franco, pixket, ez? Hori izan, pixket hola, ez? Lehenoko gauze, Txungue, ez? bai, ez zeu naiz, ez. Zuzea, boomer, esango nuke. Janik ez da gize tratamentoak izeni. Letuko Baina, izut, bueno, aldaketa batzuk egon dia, ordundiken ona. Nire amaketa esate zeben leheno. Oia, maite, gure denporan, hola etzan bizitzen, zuek ondo bizizeate, eta nik ez da gize. Hoi nik izate berri gure miatiken. Hau de, bizizeate ondo gi. ez que, karo, betxu, bizizeate, ez beti pentsatzen du besti bizidila hobeto. Ez da gini zezan, Ja. eske. Ni pentsatzen zu bizizeatela hobeto nire baino. boomer da, boomerra, Entiendo. cuidao, hau importantia da. Boomer generazioku da, o baby boomer, karo, Mik ekartze zira, xistako momentu nola, xistak utezilako. Tu mik ekarri, xistan, la siesta, no, boomer. Kistik ez dago zer ikusik. Da, 1946 eta 1964 urtien artien jasotako pertsonak. Zunez jaso zinen? 64. Pues exactamente. Irutalau. Zaude horren el límite. En el límite, banakin ni límite naula, horna. En el limbo. Bai, banakin Nikola. Bai, Bai, horrati no, ni palante ni patraz. bai. Bai, ni bizken naiz, moderni naiz, horratik naiz moderni ban. Bai, Bai. limite naulako. Karo, Bai, gero, 75 larota batea, bai. dator generazion X. Ikizuz nire izpe amaia izango agaztena. Amaia. Karo, zu iruzeate. Bai, iru, bata 63, ni 64, eta nire izpe da la urte gaztio, nire izpe da. Gaztio. Zuk zer Nire difer... 60-kue. Karo, zuk gaur egungo gaztiek ama, karo, zu ja badauko zulako batxe... Bueno, esperientzi bat, bizi hontan. Hori da. Ez dugu esango adine, baina, bueno, badauko zu esperientzi bat. Ze diferentzi ikustuko zu gaur egungo bizixe eta lehenako zure bizixen artean. Aparte de que lehenozu errazilen bizi zinen? Ni horrozile bizi? Zon zinen bizi errazilen. Ni bizitzen ez bizi errezilen. Bueno, Joko tenzen, hasta eukaratan errezila, nire ama bazarrire, ute ginen autobuze hartu, bai. eta nire amaten Gipuzkoana. nire beti bezala ikezun lana pelukesen hilimosten, eta poltzak, preparatzizioen poltzak, nire amaketen nire poltza nizte izte hartzen zeben, poltza hoxetan, uste, hoxe eroste zebela, eta hoxe ematen zeben bazarrire. Eta poltza mortuko jote ginen autobusea errezila.
Eta nire zazin ere amaten nire aike lo más felices del mundo, eta gure bai. Eta ni beti oinazteukara eta nazkio poltzak eta juten espleire. Bekiu. Osea, nik itxintze ikusten nun hori nun. Baina ni errezila, ni errezila aspertu iken nintzen. Leno- Zer etzagun iban, elizie eta zer bestek, aspertu. Bueno, astuak eta kalina zaltzi bintzen. Tristie. Zenik ikustek jut Tristie. askotan, lehenoko horretatuk, eta igual askoiko kaletan daola astuek eta ardixek eta ibeiek. Nik ez dut ikusi errixen astuek eta lakek, ez dut ikusi, ez. Nik bakazioak aiaz ezinen izaten un ama, bakazioak agostuko bakazioak aldie, Errixen, bakazioak aspergarri hauek, piztina gabe, hori da, piztina gabe, ezer euskixe, lurrin asfaltu kalik, da, esku beroarekin zein berdenik, ni zein berdet paraka bero hauekin. Karo. Ni iken nintzen aspertoten azkau eta errixen. ez zaukenun primeran, Trenik, ez zaukenun Netflix, zer ez. Ez daukenun ETV podcastik, Aspertu iken ez nintzen, daukenun- oporretan. beste plataformaik. Telebizioa gutxik ez tegon, sokarantzan ibiltzegien ataxe, baina euskiarekin aspertu eginen. Ez udean ikegien aspertu. Ta, bai, Zuk ustezu leno jendie zorion txuo aukera- zala gaur egun baino. zorin diferente. Zorin zu Nik esan- esnek esan. Baina nik esango nuke baiet. Ze gaur egun, zare sozialekin asko entretenitzea, baina nik uste zare sozialik gabe askoz. Leno ni umien nitzenien, eta bakarrik 20ak ez ditzez, o Hori Messengerra. eixe da. Ze Messengerra, hau itzen behar dugu. Windows Messenger. Zubak izu zer da? Nik ez dakit hori zer da niban. Ni idea. Ni idea. Ni idea. Messenger, zu ze pentsatzezu. Mensajes. Ai. Zan, chat bat. Oingo WhatsApp. Biatzean abai besti. Bai, oingo WhatsAppa bezala, baina leheno zan Messenger, Windows Messenger, Microsoft Messenger. Bai. Eta zan, chat bat. Komunikatzeko. Eta ni leheno umile ginenien, ni komunikatze ginen danok Messengerretik. Eta bialtze ziren zumbiduek. Bakizu zer nien zumbiduek? Zumbidu ez izango ba. Ba, modan zeude zumbiduen ziren, igual bestiek ez izunien kasoiken, Bai. beste pertsoniek, zu bialtze zenun zumbido bat, Bai. eta bestiei pantailie, derrepente vibratzen bu, haste bu, bu. zikon, eta gauzek Hori azaltzen zera ziren. dekin ikizen du niban. Ba, 10 urte. Amarrotekin Behatzi. Bai, ikizen du hori itxin zaudela bakarriken, Ordena horin, Ni lanin da zu itxirantxe. zumbidua Bai, bialtzen. ken. Qué cosa, Baina, bueno, bai, hobeto da, izan Bueno, dut Messengerra gero ja hori, gero ja WhatsAppa azaluzan, da ja Bai. WhatsAppa azaluzan, Messengerra ja kadukaute gauduzan, baina danok utzi, nik uste Messengerrak danok utzi digula gure bihotzien tarte txiki bat, batiz bat, nire generazioku ez zeatenak. Bai, ez nik hori izte desautu, ez dakit, baina bai. Bizke personak otzo gaudela eta valores humanos nik uste galdu indiela. Eta gero baiet, Bizke bai. bai. Eta Gen- baiten balorie galdu dixou gauzei, en general, esango Hombre, nuke. munduko jende geixokin dago gaudu komunikautea, eban redes sozialekin. Bai, nik ez Jende gauko, geixo, nire zautu lana deu. dalako, baino, adibidez, leno, akoratzen naiz ni, bakarrik 20 geneuken ordenadorien. Osa, nik bakarrik mobilek ez geneuken, mobilek etzun ezertako balixo. Mobilek, ja. Osa, bakarrik balixo zuen otzeieko. Hori da. Baina, ke Baina necesidad. ondo, baina bozakin haitu ondo do itzeiki eban, ez da bozaitzie. Gaur ni bozaitzie, pozkarrixe da. Un telefono batek ez du sonauroiken, bakarrik hori Vodafone, hortako bakarrik. Ostra, Ez, zuk baina otzeieko. persona batek ez du itzeiken, Bai, telefonotik ja, jendea- inor ez da saltzen bozakin alde benin itzeikeko. Hau ustez baino ben komentauten hau lamen. Ostun gea. Baina nik gaur egun telefono zotanate gotzeki alemai, dilen gauziketena da kolgau. Ez zatelako gustatzen telefono zitzeikie? Ba, niri gustatzea, ba. Ba, niri bai. Hori baina nik uste, gaur, Niri bai. ja enbez dut juga WhatsAppetik hitzeken, ja telefonoz ez deula, ni nervioso garden naiz. Ni da dina horrea nijulako, niri gustatzea itzeikie, bez? Hor dago diferentixe. Zuk ez, niri bai. Hombre, Niri igual, gustatzea. hile betin pare bat aliz, digo, Nik egunero izango nuke. Persona Nei ez. batekin, telefonotiken, asko Porque ez, asko ez, berdezu momentu exacto hortan, atentzio dana zuri jartzie. Karo, WhatsAppetik elemaz hitzeken, bueno, puedes hacer momento baten gau, gero goste gauze bat, baina, karo, ahi elemaz hotzekien telefonoz, egon berdezu, 100% pertsona horri dedikatzen demoria. Eskalain berda, bai, eski bizket, otuzuro batek esan zin lehen gutxofer zikula, a ber, non bizizate zuek, herri txiki baten bizizate, destrazate bizizate, lazetxuko altzeate ja. Osea, pizki bizikea, azkarregi Estresauten. ban, Bai. azkarrek zuk esan dezuna, Bai. lau bost gauzo batea, eta ez, hori ez da kontue, pizkete, Zu, ritmo bajau. zemat denbora hongo zineken, Ritmo oin, bajau. ose, kapaz izango zineken mobili gabe oteko. Ni mobilik gabe desente, ban, bai, ni bai. Nik mobile etxin aztet, eta Badaki lehenengo ezetz. goziketena da, etxea buelta mobilen bila. Badak, zuez, baina, bueno, zu idekzia oso mobiletik bizizea zu, lan oskik ezu mobiletik, Ja. ez iban? Bai. Nik ez hori da, zuzea un caso excepcional, iban. Bueno, Baina, bueno, jende asko da hola, Hori bizkiet atzea joan berda, hori badakiu. Hori lagain merkado balde batea, iban, porque ez du merezi, mobile zuntu hori ja da, ja, orduan zuk errata. duzu leheno jendie,
zoriontsuo bizizara gaur egun baino nik uste. Diferente, ezin dela esan zoriontzuon. Gazo batzuten hobeto, da beste batzuten ezkixo. Ze akoratzen naiz nik Etza diferente, Leno- Iban. kamari Zoriontsu diferente. akoratzen naiz 20 xen, nik nahi nuna jau 10.000 argazkita. Bai, zu beti Porque, huetzen jene, arkasi claro, xekin, Iban. 20 xen akoratzen naiz zan oso, segunta zema bisita zen eusken, zure perfilin, porque zuk ikusik zen zema bisita zeuden, igual egunien, 1000 bisita. Bai. Zema da argazki, karo, gero da argazki gexeuki 20 xen, zure bizixe, matezun zala, mas completo. Kompetitibu zea, Osea, bizke bai, Baina hola zegoen, gaur kompetitiboa. egun Instagramen like gexeukitzatik jendi espeziala sentitze baliman bezala, bai, leno 20 xen, Bai, gero eta lagun gexo euki, zan en plan, 500 lagun baino gexo dauzke. Ordun zinen, como wow. ni mundu hortan ez nao sartute. Ez. Ez. Eo, 10.000 erratatu baino gexo bali mazuzuken nun? Baina, ez? Bueno, ni aia unitzen 10.000 erratatuta, porque nik isotzen ikun igual egunero, 100 erratatu. Bai. Bet mundu, Baina eharra naki zan. Nikolako zinenik, Iban, ez dakit, itximizi zinen ere itxinen, ez dakit zenolako zean, ke cosa, Ez ki, karo, zuko ezakin uzertzan hori. Ez ba, ni juten izan pelukeri limostea, eta zu euskal zertan ongo zinen. Erratatuko datzen. Urgo Madalenak iten ibiltzen zinen, Madalena, bizkotxuk, hori kreatibo da, politxo, Iban. Baina nik Madalenak eta ikie. kreatibuko atatzen ikune. Bai, gertatuko eta zio, artie da, izu. Tuentireko. Artie da, ondo Hombre. da, ho. Ateko, ete ben ikuste gendun, Iban, ete ben. Eta Iban Garzia, eta Uraspixen, eta zikitxula, da ete beha behaltzen zikezun, eta Andoni Fernandez, Andoni ETB-kua. Kontatu berdeu Andoni gaina. Elpuru, Iban. Kontatu Eta berdeu. Iban Garzia gamen bialdu du, Uraspixen grabatzen, ostras, Iban, nuka raude zute, garo, eta lixen da, bialdu ikezen du. Hori Iban, izen zan, ETB-a, lehenengo aliz Euskal Telebista nere irudi bat agertu zan momentu. bai. Baina ni egitzen azaltzen. Nik erosi nun kamera bat uretakue. Iban Garzia bitzezun. Bai, Iban Garzia bitezun. Baina ondo jarritzen bekin de maravilla. Bai. Grabau nun getariko plaxen bideo bat urazpixen. bai. Claro, orduen etzan oikue urazpixen bideo grabatzie. Ez ba. Zan gauze bat, bueno, lo nunca visto. Bai. Eta nik bialtzen ikun Lorentxo Portularrume bezala, Hori da. Euskal Telebistako eguraldia programa Bai. nere bideobok eta erratatu. Bai, behagu. Eta egun baten jarri zeben nere bideo bat. Getaritik etorri, eta egotek jena faltzen, egualdixek ikusten urrungo uneako berriz, Eta bueno, ze egualdin bertzun, Iban Garzia bidali digu zanin de, Iban. bideo hau getaritik, Eta gu plaixen usku jartzen da zu bikerten grabatzen, eta ni neuen emozionatu urrungo gurin, bueno, betzatzen nun kale erden, da jendik, gero bueno, bilatzen. ja, ez autu ingo zila. ba, poliki zintzen, poliki Bai. ilkiziten hori, Eta oso polikia. aurrekun zuk Andoni Aizpuru ez autu zenun? Bai, ikusi, zure- Bilbon, Andoni Aizpuru eta Ana Urrutia die zure referentiek. Bilbon, bai. Aio, askotxi, izan zinola intzin, askotxi. Leleko, Zin. aurrekun junginen aurreko baten, ba, bueno, gure podcast hau dala eta, Hori da, ba, Bilboa. euki genuen press day bat, prentsa egun bat, Hori ba, da. promozionatzeko. Bai. asuntua. Eta gunginen Bilboko ETB-ko egoitza, Ze elegante, aizu, Bilbo, elegante, handixa. Ostras. Madriko batzuk alucinotek geldu izin, Bai, Madriko batzuk, bai. ojo. Ekarri genitu kapitaleko bi pertsona Bai. eta harrikute gauzin. Izan zemen, Telecinco baino, asko zedro zala, ETB Bilbokue. Oso da. Ojo. Eta, derrepente gu hango xen gauden da, Bai, azaldu bai. zanan Andoni Aizpuru. Bai, alixe da. Eta nire ama derrepente azizan diarka, porque gauden redakzio handi baten. Hau diarka, Andoni! Hangoitik. Ta, Nere gizona nahi zuen, batiz bat, are da, don famoseo. bueno, Are da. eta buelti hartu zuen Andoni Aizpuru bekizun gora, eta Askotxi izan zin. esan zu, zeintzeate zuek, esan zu lehengo. Zeintzeate zuek, Izan zuen askotxi azkar asko. baina lehengo etzigun ezautu. Bueno, eske... Eta gero, esatzun, zuek askoiti arrazeate. Bai, da jazta. Eta gero ja zuri itzen zizun. Askotxi, Eta zu, hombre. bai, asko gustatzen Bai, asko. Andoni Aizpuru. Andoni Aizpuru, Oso haupa, majo da, oso guapo. Bai, guapo. Majo. Zuek esango zenuk Euskal Herriko pertsone guapoenetako dara Andoni Aizpuru. Esate, ez. Espainian, jorizu txiko, esan inberalda horire. Bueno, Azko, ez da ezautzen hola, ezin da esan zein da guaponetako, Iban. baino, Ez, normala da, mutil maju da, eta sin más. bai. Ioiz Sin más. azarrauzea Andoni Aizpuru egoana urrutiakin, igualdixe ez Zelako tebelako asma, asko. bai, azerretzen itzen. Claro, lehena bakarrik hortekin ikusten, oin ja, WhatsAppetik ikustet, oin mobiletik ikustet. Obietik. Porque ETV aspaldizutan ez du azmatzen ezerre, Oso, inundazio asko, gota negra, roja, berde, alerta roja, berde, exagero batzu die. Bai, orduan. Exagero batzu die. Bai. Azal bestaldeko WhatsAppea, mobiletik. Oso ondo. Porque es que oso alertozu Bueno, die. oso ondore ez ikusi. Oso alerta geixik ipintziko, Baina be, ikuste deu eguraldia. Ba, ikustet, baino, ETV azmatzen horremeste.
A ver, leheno moderniza, azarratzen makinek zinen. modernizau, Esan du, Andoni Izpuruk, Plaire jun, da jata lainue. ezku sein berdula eta Jata lainue. lainue. Bai, amorru matezi. Bai. Da, oina mobileti, ba... Baitu, hori ere esango nuke generazio aldaketa badala, Bai. leheno dana ikuste genuen telebizatik, eta oin, eiteko podcast entzute du, egunero. Bai, kamisa inda gauzita, bizket moderniza berra doke, telebizuzuka bizket espabilau, Ze Bestela, hombre, bestela radio sozialak enduko itxobe da. Bueno, baina dana nik uste Bai, juntaute. sinergia bat. Hori da. danok retroalimentau itegea. Ba bestikin, ikia kompleto. Kompletau Bai, dira. hori eixe da, Hori eixe da. Egixe. Bai, telebizio IP zingo gonduke Ez bizi. zingo nuke bizi. Pantalla IP, telebizio IP, osea, eske, bai, benik abero, afaltzen nahonin, bakarrik ezukaldin, horra teneiz, orduko eta ordu telebizio ikusten. Ni luzea ikusten. Bai, mi Hemendik luze eta... Antxon eta Iaski Bai, bai. Serranoi. Bigarren temporadako Iaski Serranoi, karri berdau. Ba, hombre, Ilaski Serrano merezi du. Lengun Bai. ekarrik entran txon telleria, Ba, gero tengo Ilaski, porque Ilaski abarca mucho, Abarca mucho. Ilaski Serrano. Iaski. Ilaski. Asuntue, esan dugu, bueno, gero, a todo esto, dauzketame, Generazio zazentu, Iban. gaur programa espeziala daukeulako, aparte de Azkena que, delako. azkena da, baino, ekarri ditu oso gonbidatu berezi batzuk, ze beti, gonbidatu batzuk ekartzen jau, ben, ikusten zuzen. Karo, Directo. beti gonbidatu dauzkau. Gaurko gonbidatuk espeziala die. Ze gaur, Konbidatu, personak aldatzen bixe, porque quizás tortikuliz, hola, Iban. baino zein die gaurko gonbidatuk ama badakizu? Gaurko, usted diela, nire gizona eta nire alaba, ojo, cuidado, azkenekue, inberda, familiar, maravillosa, nire gizona Agustín García, eta nire alaba, Nagore García. Ostras. Gaur ingo deulako familiarra, gaur pentsau dugu Sorpresa. etxien gehatzie dana. Ez más. Esango nuke gure etxien gaudela, baina ez gaude gure etxien, baina holaik genuen gure etxien perfectamente. Gaur, Agustin, gure gizona eta Nagoren ere arreba. Aixa hartu gorde sorpresiban. Bueno, bideoak, Sorpresie. aldu ditxugu bideo batzuk. Bai. Gero ikusiko dugu. Asuntu da. Nik jarri judamen 3 generazio Bai. desberdin, bale? Bat da, boomer, Bai, boomer. Bai, Hori da, boomer. ez, edadin araberan, Bai, zu. nire ez boomer. zu ekiz esan deuzeala. Ekiz. Generazion ekiz, oze, zezan gauzea da zu. Boomer, nezela 64, eta... Hori da boomer. Bai, boomer esan dizu dela. Vale, ba boomer, millennial, Z generazioa, eta oin berrixek die alfa. Oizu. Aitan handiskue bezala. Madre mia, hori las mazikio behen, numeriko eta hausik. Osa, ni naiz, zuet Z generazioa. Nola deskribuko zenik uzke, generazio bakoitze. Eskribio. Bai. Euskal, Osa, boomer die más o menos zure adinakuk eta pixke zarrogue. que boomer da nik uste du mikarrexik azeielako. Boomer, Claro, boomer. boom, Boom, ekarrite. boom. Baina nik esango nuke zure generazioa, oso generazio, gauzek asko baloratzekun generazio bat zeatela. Bai, ez dakiz zeba. Porque bizi izen dik zute, epoka desberdin Hori asko, da, krisi aldixek, eta Eh. diru azuntue, eta... Gauzi txikixek asko balorazik. eta baloratzek zute gauze txiki Bai, asko. hori Por akordatu ejemplo, zauduzu, gaur, bai, Akordatu zauduzu. gaur egungo jendie, por ejemplo, nik uste galdu deula gauzek baloratze hori. Bai, errez konsegi gauzek. Azkar konsegitzen. Bai, bez, akordatu zaude, Iban, akordatu zaude. Itxezu mobiletik pedido bat, eta jo nik aurrera zide, por ejemplo, air fryer bat. Bai, ba, hori da, prajitzeko eta olixo ipeta hori Bai. dana. Bi Claro. ergoizin, ja aiauk. Bai, ba, gu berriz, zataz du. Bueno, rebajak aiautuko nerosiko deu, Bai. urrungo nerosiko deu, Ez, nik ez. eta, bai, hori pasatzen Eta- dugu, Nere generazio esango nuke, baite asko kejatze gehala. Keja guxu, ba, Esate nagorenare berehala- bai, nagorenare Bai, asko, esate begehala kristalezko generazioa. Generazion de kristal. Zuetzea, ba, laku, En plan, zuzea, eta baite gauzek asko molestatzei gubela bezala. bai, bai. Ni mastek azetenin, gozatzen molestau gizu nire arnaziek, Hombre, nire erateko arnaziek, nagore ere, ba, molestau gizu. bai, nik uste derrigortu, osea, Ze pena. debekauti homerko lukela, hau irikite jatie. Unik hau irikite jamarko zuen, zartu hau O, erata. zarati egitea hau irikite nazet. Baina egixe da, nire generazioen asko kejatzeka eta gauzek asko molestatzei gubela. Bai, horretipa, ke kosa, Oitxugea, demora zuen, Bai, eskerrak akordatu dana zauden, Iban. dana jasotze deu, Mm. oso azkar da, Bai, oso ba. komodo, Claro. eta oitxugea asko kejatzen, ala minima ez daukagulako zehose gure esku. Bez, ze gauze, bai, nagore juntatzean nibetek jaute da, Eta nik uste bai pandemia etorri zanien, asko lagundu zigula horrek, baloratzea gaur egun, leno baloratzez genuen ikusten Bai, gauza asko. bai, pentsatzen, da ze pasatzakun, de... Zilo di. Nik uste ondo torri zala, pandemixen, nik Bai. uste ondo torri zala. Bai, Nik nire burukin gauza asko bilanu itun, bai, erabaki asko hartu nintzen nitun, autokritika Bai, bat, ez da? aldatzeko, eta zan... Bueno, dauzkeo, Bai,
Bai. bideo batzuk. Venga, animo, Lehenengo bideue, dator, kuidau, Agustin Garzian partetik, Agustin Garzia Azkoititik, adi. Kaixo, Agustin Garzia nahi, zure senarra maite. Galdera bat ingo izut. Zein izan da zuretzako bizi izan duzun momentu hola ederrena edo politena zuretzat? Nire momento honena, Bai. unmi ekartzeako nik uste izango zela momento honena, Zei, nagore Nire honi. unmi jaso zen, lehen nagore eta gero zu. Nik uste honena hori izango zela. Osea, ni orduan bigarrena. Hombre, lehen nagore eta gero zu. Hombre, claro. Bai, nik uste hori izango zela, Otxuten hau, Bai, hombre, zu bigarrena jaso zinen. Ja, baina igual nire, zupeti izan izan duzu, ni mundura kartzia asko zerrezo izan zela nagore baino. Errezo, aztie bai, bintzet, aztie bai. El parto también. Bisek iguelak, Bai. bai, bisek iguelak izan zin. Ni nintzen izan más fluido. Ez, igual, bisek iguela, baina gero azteko Gezurra. posture, por supuesto. Nagorena zan, egun bat, pasatzen zanin, egun bat cuchillo de sufrimiento. Aha. Nagorena zan un día menos de alegría. Aize politxa hori. Benetan, Bueno, nagore... Hori da, realidadie, benetakue. Porque es que alaxe zan, Nagore hau ikuste unien, nik uste eta sarra. un día menos de sufrimiento zan. Bueno, alare nagore, hemen dago, nagore presente dago, nagore gurekin dago, nagore bideo babiale diogu. Nagore bideo ikusiko dugu. Berriz jasoko bazinen, zozalako zenuke, zure bizitzen indeko gauzek. A ber, nagore, Hombre. galdera jarrain duzu. Berriz jaso ganitzeke, hombre, Bueno, nik ez dut erantzun horreko galderi, a todo esto. Zein izan da nire bizitzako momentu honena? hori da, Iban, zein izan da zure momento onena bizimontakue? Zein izango, zein? Pentsa ben behar? Bai, ni badakit, Komunixuikie, Ez. kamari erratzie. ez dare. Unibertsitatien bukaurun egune. Eixe. Hori Ozei. txizen zan, eretzako egun hori akordatzen egatzo izango baltzen bezala. Zer, Gaina gau pasain dugu nitzen, hombre, Unibertsitateko azkeneko egunea. Nere TFG-e, GBL-e, gradu bukaerako lana presentatzea, gau pasain dugu nitzen. Bueno, aizu, kompleto. Ba, ez, porque ez, baina ez gau pasa. Merezizu. Ez gau pasa de juerga. Lana nauken aurreko eguni Madriden gabaz, Bai, ba. goizeko orduixetan bukaunun lana Madriden, hartu nun kotxie, Akordatzi ere. inun Madrid are txabaleta kotxien, Bai. eta goizeko zortziretako nineuen antxe. Presente, Bai. alkonda bajantzike, alkonda txuri bajantzike, nire GBL-e presentatzen. Berko gero, Iban, horre beste gileza konduen belgita, nero izatzu. Dana. Antxe neuen ni presentatzen, nire laguna maiakin batea, eta atean un karrerie. Hori bukau nunien, tuk ez dezu imaginatzen, Madre mia. gusto hartu nun. Laburteko karrera hori da geho, Ondo pasan nun, baina Bai. nere hori bizitzako da. momentu hori Hain naizten. punte bala gaizu. De satisfacción, baite. Kalparra, Iban, pelukeruk. Bueno, igual du galpar horrek. Posti bizi naiz eta jo. Nagore galdetu du naizen da berriz jasoko bat zinen zeetzen nuke ningo. Nik. Zuk. Hombre, nik jasoko banitzeke dana diferente iztut ingo nuke. Dana? Lan diferente ingo nuke. Beste gizu lana. batekin eskonduko nintzeke, eta dana diferente ingo nuke. Txika, por Porque mundu hau zautzet, hau ikusi dut, beste esperientzia batzuk porrako nituka. ¿Quieres que te diga? Berri repetio berdine? Ez. Ba, nik esan berruna da, Hombre, umi berdinek ekarriko nituke. Ah. Y claro, hori da problema izango za, porque beste gizu batekin eskonduko nintzeke serían distintos, baina igual bueno. guapu hori. Ni diferente ingo nuke dana. Bueno, nik ingo nuke berdin. Bai, nik uste berriz jasoko bat nitzen, Ni diferentia. gaur egun indikuten Ni diferentia. akats danak berriz zingo nituzke. Niko. Porque gaur egun naizena ni ontsa bertan, ni uste nire bizitzekin bastante hor. Nire oso guztan egin detenakin, danakin, Pues jo nik uste, Baina berez enuko repetiuko. Ba, ni bai. Nikos. Gaina jakin izen duzu gaur egun izetea aiauzean pertsona hori izaten, indikozun Badakit, akats danak hori da. indikozulako, eta jakin izen duzulako akats hosietatik ikasten eta Ertetzie, ertetzen aurrea. Lotik, bai, baino. Eta ikisi duzu gaur egun zean hori izaten, erorketa Bai. eta akats hosiedanak dauzketzuzulako zure motxila. Hori da, hori eixe da. Baina beste, Así que, nagore zure galderia iratzen goxot, gauze berdinek ingo nituzkela. banik ez. Bai, osan. Aita gabertze galdetzi egun. Zuk, maite, zure seme alabarekin, zurekin gurasoa portau zen bezala portatuko zineteke, o... Zer iruditzen zaizu? Bueno, batzuten esatezko ben nire amak, esatezizten, gauze esatarrak nire zemela berdinek. Nire amak esatezin, zu neskazarrak geldiko zea. Eta hori zein Zatezin, izatez nire zuen nagorei? Ez da gizatzen, momentu hori zaten, baina neskazarrak geldiko zea esatezin nire amak. Bai, hori berare nahizun, berare ondu neotie. Da, Ez neskazar- zunete bere ondoteken aldeikie, asko maikezin da. Neskazar geldiziek Neskazar geldiko zea. ze esan nahi du, Ez maite. bilatzien, no isoik, o gizonik ez eskontzie. Vale, eta hori txarra da,
Bai, da despectivo, bai. Nire ama, Ez nago ados. bai, neska zara margautuko bat, neska Ez, zar bilduko zuk, zea. aizu, Zatezio, quieto. nire amak. Zuk eolek ezu soltero, Gustoa, bakarrik bai, eta por supuesto. Bai. Inorren berri gauki gabe. Ese de antioleko prazik, Efectivamente. Antioleko. Bai, hori dia generazio bezala. Esaten nixon, ama, eske zu antioleko esaten nixonik, antiolekue. Bakillo. Ni antiolekue esaten zin. Sí lo digo. Bai, eixe, ondik esaten xot hori, nire amai. Hoi moderniza bintan nire ama, 85 años dauzke, iruta, nola zatian, número 85, eban esperaz. Larotabost. Ta moderniza bintan nire ama, moderniza launekin dertetzeu, Bai, afaltzea eta hola. De marcha. Bai, martxa ez, aizu, pintxu jatea eta tertuli xeikia eta moderniza. me encanta. Moderniza bintan. Txaka pintxue munduko pintxeko nena. Moderniza bintan, rie. Ba, nik ezin deteratzun galdera, porque obviamente bastauko beste semana. Hori da, ke cosa, Ama, zuk galderie, nagore egin berri jozu mondondan. A ber, Nagore, zuk otazazpi urtekin eskondu kaltzineke, otazortzi dikosun urtin, Ta jata otoberatzikin ja, umikarri. Claro, porque Ja jaixo, ikan lainun, eskondu zinen otazazpi urtekin, urte hortan otazortzi iken itxun, Bueno, bai, Porque marzun eskondu nintzen, ez ikezu eta otasei, junixun, iken itxun, otazortzi, junixun, otazortzi iken itxun, Bueno, bai. marzun eskondu Eta otamarrekin umi. Eta otaberatzikin ja, Nagore jaixo zen noviembri, Osea, nagorek momentu ondan ordi otaberat. otaberatzi, otamar ja dauzke. Otamar dauz. Otamar dauzke ja, osea, que ja, pasatu Treintañera. ja, asuntu, Bueno, Ni eta 7 urtekin eskondu ez, goizak irutezat. Eta batekin umire bai, on ja gauze pixket berandu, ja on aldain die. Pixke berandu bai. Noiz eskondu behar du nagorek? Ez da eskondu ingo, huela askal ze pasako sakon. Oso asko. Bueno, yo batea do bizitzen mutilekin, ez da, ubelda eskondut ez eskontzeke, batea bizidie, Bueno. eta punto pelota. Nik nahi dut eskontzia. Bueno, bali nahi du nahi iban, Hombre, festa horrek historiko izan behar du? ez dakit Nagore kapazizioan horitzeko. Eta porque umiek hartzea, Nagore nahi du nik. nerviosa jartzean. Bueno, bai, hori txigalde. Nerviosa. Ez du merezi. Hori da, bueno, pakutzen nahi du nahi iban. Kasu da, respetu bizitzie, Eta errespetu. nik nahi jota aitei galdera bat enemendi baitxitza azkena. Zuri era indizuten gauze iguela, galdera iguela. Bai. Zu berrixo jasoko bazineke Agustin Garzia Ez Urtaza. izango tezu. Zu berriz jasoko bazineke. Berrize erabaki isek bizi ondan hartu dikozunak hartuko zen ikuzke, hau da. Maite Azpiazuk ezkonduko zineke, Iban Garzia eukiko zenuke, Hombre, Nagore Garzia eukiko zenuke, ero beste erabaki batzuk hartuko zen ikuzke. Euskal zate bene dizunak. Bueno, agian hori komplikatu xamarra da, erantzutea, baina, bueno, ez dakit. Bizitza nola datorren, ba, orduan hartzen dezu erabakiak, ez dakit. Berdin etorri bat ziren, ba, ni seguro, ba, hori, errepikatu ingo nuen da, noski. Oin, ez dakit, hori momentuak eta momentutan erabakiak hartu behar du. Bai, hala jo. Ba honekin eta honengan, ezan berdeuna da, Ederki pasan dugu bila. oso ondo pasau dira. Gean, generazio oso importante batekuk eta oso pozik izigan. Nire ustez importantena da, topatzi gauzei, bere alde ona, disfrutatzen jakin, eta inguruko danak ondo sentiarazi. Bai, baina beti ikiste, baina beti ezin dala juna aurra eta aurra eta aurra. Pizket atzeale behirau, berdala, Atzeale behirau, eske zuek azkarrak izuzta aurrea, Bai. Favorez, te frenau. Bai, Hala da, hala da. eskerrak eman nahi ditzko hemendik, bueno, Jufi podcasta posible hemen pertsona da nahi, hemen kamara atziendo den pertsona da nahi, EITB, bai, jende pillo. Gente da, Bai, pillo bat. Zema gente. Asko da, asko. EITB podcast eskerrak eman baitare, eta sobre todo, batiz bat, gure podcasta astero-astero ikusi entzun, sentiu dezuten pertsona da nahi. Neri, bihatzen txibo, gazapetiken ez zito, ezke maite mundiala ze iban, zeate mundiala, ez segiu. Norra duke bezura telefonue. Whatsappeko launek, eta zure laun launek. asko dauzkete iban, laun asko dauke, kuadriñe. Bueno, ba. Marabiñe. Momentu zonaino, cuidao, adi 11, seguramente berriz ikusiko gea. Bai, Ala! segura, yo. Jufi! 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 Katatatarratan.